Egunon. Gaur Ana eta biok ez gara irakasleak izango, badakizu zer izango garen? Ez? Astronauta? Ez, kazetariak izango gara. Kazetariak? Telebistan agertzen diren? Horietako bezalakoak? Bai, kazetariak pertsonei galderak egiten dizkieten pertsonak dira. Eta guk, LH Lauko ikasleei galderak egingo dizkiegu. Jakin nahi duzuena laugarren mailaren inguruan? Egiteko aukera izango duzuen, nahi dituzuen galderak egin diezaiekezue laugarren mailako ikasleei. Zeran deituzte LH Lauko ikasgaia? Zenbat proiektu egiten dugu? Zertarako erabiltzen dituzue ordenagailuak? LH Lauan bertu egiten dugu ikasgai guztiak zelan dituzue edo kalea. Zelan zuen ikasgai gustukoena? Dutan hasten zareko klasea? Fosilen zer egiten duzue? Eske aurten primeran egin duzue lana. Eta horregaitik urrengo pausa emateko prest zaudete.